Juntagailu hautakariak, juntagai bi edo gehiagoren arteko aukera edo hautaketa adierazteko erabili ohi ditugu. Euskaraz, juntagailu hautakariak honako hauek dira. Edo, edota, ala, naiz eta zein. Edo, juntagailu hautakariak aldaera bakarra dauka. Edo. Eta maila guztietako juntagaiak elkar ditzake. Perpaus osoak, izen sintagmak, aditzondoak, izen ondoak, eta abar. Nola nahi ere, juntagaiek kategoria bera izan behar dute beti. Zein nahiago duzu, Mikel? Ez dakit, berdin dit. Bata edo bestea. Bata gorria da eta bestea urdina. Ba, gorria. Gorria nahiago dut. Aizu, Mikel, azken aldian, xelebre xamar da bilolatz, ez alduzu uste? Bai, yoga egiten hasi denetik. Yoga egiten du bala? Bai, beno, yoga edo tai chi edo horrelako zerbait. Orain ulertzen dut, horregatik da bilain lasai. Ez dakit, lasaitasuna edo lelotasuna den, baina ez du hitz bat bestea baino altuago egiten. Gainera, lehen, autobusez edo trenez joaten zen lanera, eta orain oinez joaten da. Oinez? Ezinezkoa da. Sinetxe zazu, Mikel. 20 edo 25 minutu egiten ditu oinez etxetik bulegora. 20 edo 25 minutu oinez? Olatzek? Bai, 20-25 minutu egiten ditu joateko. Eta beste hainbeste itzultzeko. Nork esango luke, Mikel? Beno, ibiltzea ona da osasunerako. Bai, ibiltzea bai, baina hainbeste ibiltzea ez dakit. Juntadura guztietan bezalaxe, honetan ere aldez aurretik aipatutako informazioa isilpean uzteko joera dago. Baina oro har, juntagaiak sintagma badira, sintagma osoak kasu marka eta guzti elkartzeko joera izaten da. Biharko goiza etxean edo bulegoan emango dut. Beraz, bihar goizean etxera edo bulegora deituko dizut. Bai, bihar goizean etxean edo bulegoan aurkituko nauzu. Ongi da, batera edo bestera deituko dizut olatz. Zenbaitetan, iztuna zalantzatan dagoenean, nola jarraitu ez dakienean, edo eta informazioa oso fidagarria ez dela adierazi nahi duenean, azken juntagaia ezabatu egiten da. Kostatzen zaio iristea olatzi. Bai, lagunen batekin edo elkartuko zen. Badakizu nolakoa den. Hitz egin alduzu lorearekin. Ez, oraindik ez, ez dut astirik izan. Ez duzula astirik izan, eta noiz hitz egingo duzu? Ez dakit ba, bihar edo hitz egingo dut lorearekin. Autobus gidariek lanuztea iragarri dute biharko. Biharko? Ez da izango. Nola joango gara etxarrira? Trenez edo joan beharko dugu. Juntagailu hau edo eta juntagailuak elkartzetik dator. Edo juntagailuaren distribuzio berbera daukala esan daiteke. Maila guztietako juntagaiak elkar ditzake. Adierazpen perpausetan zein galde perpausetan erabil daiteke. Edo juntagailuaren balio berberak har ditzake. Maiz, eskuineko aditza ezabatu egiten da. Gehienetan, azken osagaiaren aurrean agertzen da. Batzuetan, ordea, juntagai bakoitzaren aurrean jartzen da, eta balio banakari hartzen du. Juntagailu hautakari horrek aldaera bakarra dauka, ala, eta lehenago ikusi dituguna bezala, maila guztietako osagaiak elkar ditzake.
galde perpausetan edota zehar galderetan erabilioi da maizenik, eta gehienetan elkarren baztergarri diren aukerak adierazteko. Numero komustadurari dagokionez, alaren erabilerak ez du aparteko arazorik sortzen. Normalean aditza singularrean jokatzen da. Nork deituko du lehenengo, zuk alanek? Pertsona komustadurari dagokionez, honako hau esan behar da. Galdetzaile batekin erabiltzen bada, aditza hirugarren pertsonan jokatzen da. Nor joango da dendara, zu alani? Normalean, ala juntagailuaren bidez sortutako juntaduretan, ezabaketak eskuineko juntagailan gertatzen dira. Eta urdaiazpiko garestia erosiko duzu ala merkea. Ala juntagailu egindako perpausaren azken juntagaia ezabatu egiten da askotan. Egitura hori, harridura edota zalantza adirazteko erabilioi da. Kasu horietan, alaren aurretik koma jartzen da. Zuk pizza nahiago duzu ala? Naiz eta zein juntagailu hautakariak oso antzekoak dira. Normalean, perpausak baino txikiagoak diren juntagaiak lotzeko erabiltzen dira. Izen sintagmak, aditzondoak, partizipioak, adizlagunak eta horrelakoak. Pobre zein aberats, zuri naiz beltz, deno gara pertsona. Gehienetan, oro batasuna adirazten dute. Hau da, hiztunari berdintxu zaio bata zein bestea aukeratzea. Boligrafoz naiz errotuladorez egin dezakezu. Batarekin zein bestearekin egin, balio berdintxua izango du. Juntagaiak izen sintagma deklinatuak direnean, normalean biletan jarri ohi da kasu marka. Hori bai, zerrendak luzeak direnean, azken juntagaian bakarrik jarri ohi da. Legebiltzarreko naiz Artano plazako eltokian har dezakezu taksia. Normalean, bi juntagairen artean agertzen bada ere, batzuetan, juntagai bakoitzaren aurrean aurki daiteke. Horrelakoetan, balio banakaria izaten du. Naiz igandean, naiz astelenean joan zintezke.